Ikusten duzuen bezala esnatu da gaurkoan Tafalla, lokatzez gainezka, atzoko golden ostean, ordu gutxiren buruan, irukoiztu egin zen Zirako Zibaiaren maia, ira lau metroraino ailegatu zen, eta gainezka egin zuen. Gaur kalteak batez ere, bi zonaldetan antzeman ditzakegu, Martínez de Espronceda kalea eta Cortes plazaren artean, orain ikusten atizareten hau, eta bestalde, Ipanealdeko sarbidean, Mercadona, Eroski eta Lidl saltokiak dauden tokian. Etxabeak lokatzez gainezka, saltokiak ere bai, eta jendea etxikuta dago, baina etorri dira ere hainbat voluntario, zibiltzaile eta larrialdiko langileekin batera, hainbat bizilagun laguntzera, eta horretan ari dira orain momentu honetan auzolanean. Yeah.